Euskal Herria Bilduk Bizkaiko foru fiskalitateari buruzko foru arauaren inguruan osoko zuzenketa eta zuzenketa partzialen sorta bat aurkeztu du. Azken finean ez gaudelako erreforma sakon baten aurrean, baizik eta errebisio puntual baten aurrean. Eta errebisio horretan bakarrik planteatzen dira hobariak eta diru bilketa murriztuko dituzten beste elemento batzuk. Uste dugu hori ez dela onargarria momentu honetan. Uste dugu eztabaida ireki behar dela benetako erreforma fiskal sakon baten inguruan. Uste dugulako diru bilketa handitu egin behar dela eta handitu egin behar da gehien daukatenen ekarpena handituz ere. Hortarako negoziaziorako deialdia egiten dugu bai, baina baita ere esaten dugu exigenteak izango garela diru bilketa handitu egin behar delako. Badaude gure herrian, badaude gure gizartean gehiago aportatu ahal eta behar duten sektoreak. Eta hoien ekarpenarekin diru bilketa handitu behar dugu gure zerbitzu publikoak indartzeko eta baita ere gure ekonomia sustatzeko. Gure herriak ez ditu murrizketak nahi, gure herriak ez ditu murrizketak behar. Dagoeneko ikusten ari gara nola udalei ematen zaien diru kopurua murriztu egin zaiela. Guk uste dugu Euskal Herriak, Bizkaiko herriak eskatzen dituela zerbitzu publiko sendoak eta zerbitzu publiko zabalagoak. Eta horren alde borrokatuko dugu.